Eta gari joteak eta akordaten zara? Akordagoz nabar, kamion zabaltzen bizikitzeko, eta eroskeetan gora jun. Bentzuzulak hautzetan goizien joarrisekin. Han barrun, etxe barrun jo, goizien jatu bendun guk. Etxe barrun joten Etxe barrun guk, eta ni. Guk bakar, da ni itxezan hori. Eta gero gondion ganbari, zabaix izateza lastu kaltze gara. Eta horretarako lehenengo zikatu egin berri zeten zan, ez da? Ba, ekarritxek ziketen bora honi zikitu dani bitxe bezabalik, eta ekarritxek. Eta lehenengo ebagi zelan solotik. Etixez. Eskuz. Eskuz, klaro, eskuz. Ba, gero horrekaz multxutxuak bereitzen dire, ez da? Ba, itxezin horrek moltxuk. Zentzaten ez da itxezko erdaz gabilaz bentzutzen. Bai. Ezan gabilaz. Bai. Bentzez ba, horrek itxezin. Dero metak itxezin. Metak, eta gero hori soloan bertan, ez da? Gari soloetan. Gero na, aurra ekarri bizunan betik, urrin badako zu, aurran bako zuen.